Eta sortzaileetan zein da zure, bueno, bakizu frantzesa zehala, eta han gozogintzan oso aurreatuta zaudetela gure aldian, eta zein da zure ikurra zenetan ikastezu gehiena? Nik maizu bat eukinunan, Thierry Bamas, angletekua, eta famatua, eta ona, fina, mutiko fina. Listua, nahi asko erakutsi zin, betu, ez zitaiten asko gustatzen, zeba, kolore asko eta gauza, hola, bakizu gozo egiten batzutan kolore asko eman bertzea duela, eta hola, baina gero teknikak nola izostu, nola gorde, nola esto, oso fina, oso fina. Zein da zure ikurra guain? Ba, ez dakitea badutan bat, egia erran asko dira, eta asko ere probatu gabe gehienak Parisen baitira, hola zentralizatua da dena Frantzian, orduan, eta Parisera noan aldiro badut zehenda bat, eta banoa pixka bat, elbide, behila egitera. Osea, jutezia bertara, no, juten? Bai. Garra, hori nire aitak eta Ramon Rotetak ite zuen, gaztiak zianian, astero, jaiegunean, astelena ite zuela jai, gordetze zuen asteko dirua, eta jute zian igandian trenian Frantzira, astelenian jatetxe batian jan, eta arratzaldian buelta. Eta hola, hainbat urtetan, hori, zu bezala, ikasten eta ikusten, eta hori, gainak gaur egun, bai interneten bidez, edo zer gauzen bidez ikustezu zer dago, baina lehen guen dela 55 urte izango hau. Eta orduan, jute zian area eta ikastea, eta beti handikan ekartze zituen teknika berriak, eta horren bitartez, hasi ginen gu etxian ogila egiten. Nola, hango jatetxek ere baite zuen behaien ogila batzuk, eta hemen betzan hori egiten. Goain dela, 40 urte irik izala gure jatetxia, eta gure izeko bertan hasi izan ogila egiten, hori, frantzitik ekarritako teknikakin, eta gaur arte, bai.